Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsalde on guztioi eta ongi etorri gaurko eguneko magazinera. Gaurko eguna urriak 3 osteguna da eta gaurko egunerako Lab sindikatutik Imanol Karrera etorriko da elkarrizketatu bezala Imanol Salinasen sindikalistaren kasuari buruz hitz egitera. Baina momentuz gaur beti bezala hasiko gara gaurko eguneko edukiekin. Gaurko eguneko efeminideak ezagutuko ditugu oraingo honetan. Lehenik eta behin, 1900 urtearen urriaren 3an, Thomas Wolfe idazle estatubatuarra, aingeru begira etxerantz, denbora eta ibaia edota Euna eta Harria bezalako obren autorea jaio zen. Urte batzuk geroago, 1925an Gore Vidal idazle, saiogile, gidoigile eta kazetaria literatur Nobel sarirako hautagaia jaio egin zen ere. Orain goazen aste honetako agenda errepasatzera. Gaur Atarrabiako kulturetxean prefiestas kontzertua eskainiko du Nafarroako Orkestra Sinfonikoak. Arratsaldeko 8etan izango da eta sarrerak 5 euro balio ditu. Bestalde, urriaren 4 eta 11an musika martxan tokiko gazte taldeen kontzertuak egongo dira zentralen. 8 eta 8:30 hasiko dira eta sarrera librea izango da. Horretaz gain, igandean, lasterketa solidarioa ospatuko du Anfasek Iruñan. 5 edo 10 kilometro lasterketak egongo dira eta goizeko 11etan hasiko dira. Apuntatzeko 12 euro ordaindu behar dira. Egun berean, aurrentzako musikala egongo da Maria de Maeztu kulturetxean, epa txiki izenburuarekin. Arratsaldeko 6etan hasiko da eta sarrerak 4 euro balio ditu. Ikusiko duzue nola euskal abestitan munduko abesti estilo guztiak aurkitu daitezkela, ezta? Zanba zer da, inauterietako musika hori atzekaldea mugitzeko? Hala, ipurdia esan du. Kantatu nahi dut bizitza, usteltzen ez da zaititza. Balantzan jarriko nuke jainkoa banintza. Galdera bat, badakizu zer den ukelele bat? Ukelela! Tiroleko txano bat. Jainkoa banintza. Venga, proposatu zeuk abesti bat. Binetan! Bai. Binetan! Gospel bat! Bueno, hurrengo. Zugarri gustatzen zait herri. Bestela datozen penai, ez diezurik bota nahi, niltzen naizen gaudea behintzat egizero lasai. Haze konjuru kaskarra. Zer diozu? Kaskarra bai. Bai, Ziur zaude, Iker. Gaur bisita etorriko zaizula izango da Rukula kondea. Rukula? Trokola. Trokola? Drakulo. Drakula! Bukatzeko eta egun berean igandean, Navarra Arenan eskupilotako master txapelketa egongo da arratsaldeko 6etan. Sarrerak 20 eurotik aurrera eskuratu daitezke. Goazen ikustera gaurko eguneko komunikabideen azal nagusiak zer kontatzen diguten. Diario de Navarra egunkariko portadarekin hasiko gara. Osasunaren oposaketa kurtsoak eztabaidagai euskararen dekretuaren epaia ondoren. Titular honekin ireki du bere azala egunkariak. Alboko albistetan, Nafarroako presidenteak Polizia Nazionalaren egunera berriz joan egin dela azaltzen du ere.
Argazki nagusian berriz, Dolores Redondo idazlea ageri da Elizondon bere azken lana aurkeztu baitu. Bekaldeko albistetan, mendebaldean zaborra pilatzen zuen errentariak pisua utzi duela argitzen du egunkariak. Bestalde, herripa gainean langile bat hil egin dela azpimarratzen du 5. pisu batetik erori ondoren. Azkenik, Inigo Perez Osasunako jokalariari eginiko elkarrizketaren aurrerapena dakar komunikabideak. Diario de Notiziasen azalarekin jarraituko dugu, Nafarroak irailean 1463 enplegu sortu dituela eta azken urtearen langabeziaren jaitsieraren buru dela azpimarratzen du egunkariak. Gainera, gobernuak euskararen sententziak aztertuko dituela iragartzen du ere Notiziasek. Bestalde, Foru exekutiboak 2020erako inbertsio publikoa 2012 milioi eurotan handiagotu duela azaltzen du egunkariak. Argazki nagusian berriz, Dolores Redondo idazlearen irudia ageri da eta honi egindako elkarrizketaren aurrerapena. Beste albistetan, herripa gainean langile bat hil dela zehazten du egunkariak 5. pisu batetik erori ondoren. Gainera, Maiak autobus geltoki zaharra botatzea eta eskipista bat egitea planteatu duela azaltzen du ere. Bestalde, David García jokalaria larunbaterako baja izango dela argitzen du. Solana eta Kremaez geroa bairen hautagaiak izango dira Kongresu eta Senaturako. Eta azkenik, Asisko Urmeneta ilustrazio eta literatur Euskadi saria jaso duela azaltzen du ere. Gara egunkariaren portadarekin orain, Txibiteren gobernuak lan eskaintza publikoetan euskararekin zer egingo duen ez duela argitu komentatzen du Garak bere titular nagusian. Beste albistetan, EH Bildu azaroaren 10ean autoritarismoari aurre egiteko aurkeztuko dela azaltzen du egunkariak ere. Bestalde, Johnsonek orain Irlandarentzat ez muga bat planteatu duela argitzen du. Argazki nagusian berriz, metalaren langileak Bilboko kaleetan zehar manifestaldia eginez ageri dira. Lakuara euren protesta eraman dutela gehitzen du Garak. Herripa gainean lan istripuan hildako langilearen berri eman du ere egunkariak. Eta azkenik, Otto Wolff, filosofo eta ekosozialista manifestuaren autorearekin egindako elkarrizketaren aurrapena ageri da azal nagusian. Berria egunkariko azalarekin jarrituko dugu, Johnsonek Ipar Irlandarako muga fisikorik gabeko aduana proposatu duela azaltzen du egunkariak bere titular nagusian. Beherago, Asisko Urmeneta, Irati Elorrieta eta Patxi Zubizarreta idazle eta ilustratzaileak ageri dira, literaturako Euskadi sariak irabazi baituzte. Beko albistetan, udako kopuru txarrak iraileko langabezia datuak zuzendu dituela azaltzen du berriak. 3.100 langabe gutxiago zenbatu dituztela gaineratuz. Bestalde, Burlatan 32 urteko langile bat hil dela azpimarratzen du egunkariak, eraikuntzako 5. pisutik erori ondoren. Madrilera doazen pentsiodunen martxako irudia ageri da ere, bide erdia eginda indartsu daudela azalduz. Bestetik, Nafarroako justizia auzitegiak beste epai batean euskararen dekretuari buruzko ebazpena berretsi duela zehazten du ere. Azkenik, Nos Diariok erredakzioa abian duela argitzen du ere, urte hasieran gadizierazko egunkaria kaleratuko dela gaineratuz. Euskal Herria Irratiko webgunearen azalarekin amaituko dugu, UGTek 1500 plaza kolokan jarri nahi dituela salatzen du komunikabideak. 2017tik egindako lan eskaintza publikoak berraztertzeko eskatuko duela iragarri du sindikatuak. Bestalde, Enrique Maiak autobus geltoki zaharra eraitsi eta eskipista bat eraiki nahi duela iragarri du irratiak ere. Azkenik, herripa gainean eraikitzen ari zen eraikinetik erorita langile bat hil dela azpimarratu du medioak bere azal nagusian. Has gaitezen gaurko albisteekin. Holtzako zendean, holtzalekuk auxiliar administratiboentzat lan poltsaren deialdia zabaldu du urriaren 11 arte. Baldintza eta informazio guztiak webgunean aurki daitezke. Bestalde, familian elkarrekin ezten hitzaldia egonen da hurrengo asteazkenean Ororbiako kulturgunean. Gurasoentzako heziketa planaren barnean sartzen da hitzaldi hau, eta hizlaria, heziketa eta aholkularitza sexualean aditua den Isabel Pozueta izango da. Arratsaldeko 7 hasi eta 2 ordu iraungo ditu, eta sarrera librea izango da edukiera bete arte. Goazen orain Noaingo berriekin. Noainek Iruñerriko mankomunitatearen aurrean Imarko Aingo instalazioaren jarraipena eztabaidan jarriko du.
Kokapenaren hautaketa prozesua eta aurre ikusten den inbertsioa birpasatzeko planteamendua egin nahi dio mankomunitateari, eta Gongorako hiri hondakinak tratatzeko zentroa ez dadin baztertu eskatuko dio. Horretaz gain, kotxe batek 2 langile harrapatu eta zauritu zituen pasaden astelehen goizean Noaingo altueran errepidean lanean ari zirela. Ondorioz, auto-ilarak suertatu ziren AP15ean. Zerrategi auzoak lehenengo aldiz bere jaiak ospatuko ditu asteburu honetan, urriaren 5 eta 6ean. Jai herriko jauen bitartez, auzokideen arteko ezagutza eta harremanak indartzea bilatzen da, bai eta auzoa biziberritzea. Programa zabala antolatu dute eta ekintza nagusiak lasterketa herrikoia eta 230 pertsonentzako bazkaria izango dira. Bukatzeko, errepasatu ditzagun Iruñako albisteak. Udaletxeak etxabakoitza auzoko mugikortasun arazoak konpontzeko hasitako konbertsazioei jarraipena emango diela adierazi du. Bestalde, jakinarazi dute ere udaletxeak biak bat elkartearekin lotutako hitzarmenari esker, babesgabeko genero indarkeriaren adin txikiko biktimek aukera izanen dutela animaliekin terapia egiteko. Horretaz gain, Iruñako udaletxeak 4.0 automobilgintzaren kalitatearen 24. biltzarreko komite antolatzaileari harrera egin dio. Biltzarra gaur ospatuko da Baluarten, handitzeko prest lelopean. Sektoreko profesionalak elkartzeko gunea da eta ezagutza trukea sustatu nahi du. Hala nola, informazioaren eta komunikazioaren teknologiak kalitatearen eremura eramateko gaietan. Kultura arloan munduko poesia kaia, dantza, antzerkia, poesia eta arte plastikoak uztartzen dituen euskarazko poesia errezitaldia izanen da gaur Kondestablen. Udalak eta Nafarroako Ateneoak antolatzen dute 7:30 hasi eta sarrera librea duen jarduera hau. Jose Luis Otamendi idazleak errezitatuko ditu testuak eta Noemi Viana dantzariak eta Iraia Elias antzezleak ere parte hartuko dute. Bestalde, Nafarroako komiki azokak aurrera darrai eta aste hontan 2 gonbidatu nafar izango ditu, Belatz eta Ferrer Casas. Gaur Tuteran Mikel Santos, hau da Belatz, egongo da eta Agustin Ferrer Casas Iruñean egongo da bihar. Haien lanak sinatzen egongo dira eta ondoren publikoarekin elkarrizketan aritzeko aukera egonen da. Larunbatean, Nafarroako lehen komikia egin zuen emakumeari Francis Bartolotziri omenaldia egingo diote berari buruzko hitzaldi batekin Iruñako Kondestable jauregian. Aurrentzat ere, tailerrak egongo dira ostiralean, bai Iruñean eta bai Tuteran. Horretaz gain, 2. musika martxan fest ostiralean hasiko da, estilo askotako musika amateurra ekarriz zentralera, urriaren 4 eta 11. Taula gainean arituko diren 10 taldeak askotariko musika estilokoak dira, eta Iruñeko udalak kudeatzen duen talde poltsan daude. Baliabide hori, iaz sortu zuen udalak berak, bertan izena ematen duten taldei jotzeko guneak eta aukerak eskaintzeko asmoz. Musika panoraman agertzen joan daitezen. Hala, udalekitaldietan nola auzoetako festetan. Jai batzordeen bidez, kolektibo horiei laga baitzaizkie kontaktuak. Larunbatean bestalde, Iruña taldearen Aunitzurtez saria jasoko du Mintxo Garaikoetxea musikariak euskararen eta euskal kulturaren aldeko mota guztietako ekitaldietan beti laguntzeko prest egoteagatik. Sari emate ekitaldia 12:30 eginen da Iruña taldea elkartearen egoitzan. Gainera, urriaren 14tik 19 Letra Heridas ekimenak hartuko du lekua Katakraken. Panorama editorialeko emakumeen topaketak izango dira, eta elkarrizketa debate desberdinak eskainiko dira, emakumeek egindako literaturaren kalitatea balioan jartzeko. Ekimen honen barne ere, sorkuntza literarioko tailer bat eskainiko da urriaren 19an larunbatean hiri artean, eta itxiera festa bat ere antolatu dute kontzertu desberdinekin. Bukatzeko, urriaren 31an, Iruña fokatu argazki lehiaketara lanak aurkeztu ahal izateko epea itxiko da. Hiriko txokoetako argazkirik onenak sarituko dira. Hirian ateratako argazkiak hiriaren begirada pertsonala islatzen dutenak. Lehiaketa honetan aurkezten diren argazketatik aukeratuko dira 2020ko udal egutegia osatuko dituzten irudiak ere.
Eguzkitsu egongo da, goizean goi laino batzukin, haizea aldakorri ibiliko da, eguerdian iparraldetik finkatu eta arratsaldean indartu egingo da. Temperatura maksimoak nahiko edo nabarmen igoko dira. Ostiralean laino guneak, ipar haizean nagusi goizetik aintzinera. Temperatura minimoak nahiko igoko dira maksimoetan aldaketa handirik ez. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskaxera. Baztan kanpina 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, apartamentoak eta bungalobak. Argindarra eta urez hornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padelpista, petanka eta pinponarekin. Gainera uztaila eta abuztuan aurrendako animazio ere badago. Erratzun, baztango bihotzean, baztan kanpina. Magazinaren bigarren partera iritsi gara eta gure gaurko gonbidatuari paso emanen diogu, esan bezala Imanol Karrera da etorriko da LAB sindikatutik. Arratsalde on guztioi, gure gaurko gonbidatua Imanol Karrera da, LAB sindikatuko kidea, eta Imanol Salinas LAB sindikatuko kidearen kasuari buruz hitz egitera etorri da. Arratsalde on, Imanol. Arratsalde on eta mila esker gonbidapenagatik. Ez da zer modu zaude? Ondo, gainera posik, egun hauetan izan ditugun berriekin, orduan, alde horretatik ondo. Bai, egia esan, albiste hona izan zenuten lehengo gunean, gero hitz egingo dugu horri buruz, baina igual hasiko gara nahi duzu, jendeak ere kasua ezagutzen ez baldin badu, Imanol Salinasen kasuari buruz egitera, zeren eta duela gutxi arte 21 hilabeteko espetxe zigorra eskatzen zioten, zer dela eta eskatzen zioten zigor hau? Egoera oso larria izan da eta oso simplea ulertzeko, ez? La San Jovesa da Iruñan dagoen jatetxe bat, eta jatetxe horretan 2 egoera ezberdin ematen ziren beste batzuen artean. Lehenengoa zen, langileak kamioiak deskargatzen zituztela eta horren ondorioz pizza bat jasotzen zuten soldata bezala. Eta bigarren adibidea da, hori ez, bultzatu genituenean hauteskunde sindikalak jatetxe horretan, lan horretan ibili ziren langileak kaleratuak izan ziren. Guk esaten genuna zen, hori esplotazio egoera bat dela. Ezin dela onartu zure soldata izango dela pizza bat lan egiteagatik, edo ezinezkoa da errepresio sindikalak kaleratzeak bultzatzea, hauteskunde sindikalak bultzatzen dituzunen enpresan. Horren aurrean, guk langileekin batera mobilizazioak antolatu genituen, langileak kontziente izan ziren beraien egoeraz eta borroka sindikal bat sustatu eta bultzatu zuten, eta horien artean ekintza sume bat egin genuen, egunero egiten genuen enpresaren atarian, eta zen megafono batekin joatea ara, bezeroi esateko zein den egoera, kontzentratuak geunden pankarta batekin, eta gero ere ingurutik pegata batzuk jarri genituen. Epaile batek hau aztertu zuen eta berak esaten zuen, megafono bat bere kabuz ez dela ezer, baina megafono bat gehi pegatak, gehi pankarta bat, horri guztia violentzia bat dela, eta horren ondorioz Imanol Salinas sindikalistari 21 hilabeteko espetxe zigorra ezarri zion. Hori izan dugun egoera orain arte. Eta nola aurre egin zenioten sindikatutik eskaera honi?
Guk esan dugu beti, hau oso egoera larria dela, askatasun sindikala kolokan jartzen duelako hemen Nafarroan. Orduan, sindikalgintzaren ikuspuntutik eraso onartezina da, eta gero beste alde batetik ere ikusten genuna zen, epaiaren erabaki honekin bilatzen zutena zen borroka sindikalaren gaitasune osoa blokeatzea, murriztea. Orduan, hasieratik ikusi duguna da ezinbestekoa zela gaia gizartean jartzea, agenda politikoan jartzea eta gizartearen elkartasuna sustatzea. Hori da hilabete hauetan eta azken egun hauetan egin duguna manifestazio eta beste ekimen batzuen bitartez, eta ondorioz aktibazio sozial hori ezinbestekoa izan da gaia agenda politikoaren baitan kokatzeko. Eta denbora honetan, sumatu duzu jendearen elkartasuna kasu honen arira? Bai, pozik gaude emandako erantzunarekin zentzu horretan, eta guk esaten genuen Lasan Jobesa gainera kasu honetan, gatazka honetan akordio batera iritsi ginen enpresarekin. Zeuden arazoak konpondo genituen borrokari esker, ez? Orduan esaten genuna zen, hori ezinbestekoa izan den elkartasun hori borroka honetan garaipen bat izateko ere ezinbestekoa izan behar zela errepresioari erantzuteko, botere polizial eta judizialetik eratorri den erasoari erantzuteko. Eta hori da aktibatu duguna, eta nik uste dut hori da lortu egin duguna egun hauetan Iruñeko kaleetan eta Nafarroa osoan, Zakanan eta bestelako eskualdeetan. Azkenean, lehengo egunean azaldu zenuten bezala perentxarreko batean, zigorra isun batean galditu da, eta Imanol ez da kartzelara joan beharko, baizik eta isun bat ordaindu, eta uste dut sindikatutik ordainduko duzutela. Hori da, gu badugu borroka kutxa bat eratortzen den errepresioari erantzuteko, ere grebak dituen ondorioi eta eraginei soldatetan ere aurre egiteko, eta hortik ordainduko dugu. Baina, guk atera den, Nafarroako auzitegitik atera den ebazpenaren inguruan, bi balorazio ezberdin egiten ditugu. Alde batetik esaten dugu berri ona dela, azkenean Imanol Salinas ez da espetxera joango eta hori balioan jarri behar dugu, horren alde egin dugu denok lan eta alde horretatik garaipen bat da, baina beste alde batetik ere esaten duguna da egindako ekintza zilegia dela eta hori aldarrikatzen jarraitu behar dugula. Azkenean epaiak desproposito honekin amaitu du, esan dutena da lehenengo epaileak esan zuena ez zuela bururik, ez zuela zintzurik, eta azken finean gertakari guztiak delito lebe batean geratu dira eta isun batean geratu da. Baina hala eta guztiz ere guk esaten duguna da, egindakoa zilegia zela, beharrezkoa zela lan baldintzak hobetzeko eta elementu hori ere aipatu nahi du. Orain ja pozik zaudetela suposatzen dut, Imanol ere pozik egongo da, nola hartu zuen berria Imanolek? Pertsonalki oso ondo, bera bi ume ditu eta nik uste dut errepresioak ere arlo afektibo eta pertsonalen eragina dauka eta alde horretatik ondo. Eta gero ere berak esaten zuen moduan aurreko prentsa aurrekoan asko ikasi du, irakaspen batzuk eramaten ditu lantokietara eta ondorio edo irakaspen nagusia da hori, elkartasuna eta borrokarekin gauzak aldatu daitezkela, injustiziak aldatu daitezkela, eta hori da borroka hauetan zehar landu dugun elementu bat eta etorkizunari begira landuko dugun elementu garrantzitsu bat. Hala eta guztiz ere, datorren urriaren 10ean beste epaiketa batera deituta dago Imanol Salinas, eta labeko beste kide bat, jotaz ditutakoa, eta? Bai, ikusten ari gara, Lasan Jobesa eta Huerta de Peralta enpresetan eman ziren gatazkek, kurtso politikoa markatu zutela, ondorio positibo batzuk izan dituztela,
Eta nik uste dut botere politiko, judizial eta polizialaren aldetik hori da kolokan jarri nahi dutena. Azkenean langileon borrokari esker La Sanjobesa eta Huerta de Peralta enpresetan ematen ziren lan harremanak hobetu zirela. Kriston ariketa kolektibo izan zen langileon alduntzeari begira eta ere gizartean piztu zen elkartasun bat eta arrotasun bat, klase arrotasun bat, eta nik uste dut hori oso altxor positiboa dela. Orduan orain ikusten ari gara, errepresioa datorrela, borroka sindikalak duen potentzialitate osoa murrizteko. Eta horri erantzuten dio ere, urriaren 10ean dugun beste epaiketa bat. Eta honi dagokionez ere oso erraz azaltzen da. Momentu horretan langileak greba mugagabea zeuden, enpresak grebaren eskubidea urratzen zuen, horretarako beste langile batzuk kontratatu zituen eta Andaluziatik beste elikagaiak ekarri zituen produzioari ekiteko, eta guk egin genuna zen, enpresa greba eskubidea urratzen ari da, guk egin behar duguna da zerbait hori ekiditzeko. Eta erabaki genuna zen, ikusten genuen foruzaingoak kamioia sartzen usten zituela, orduan guk alokatu genuen furgoneta bat, apaindu genuen, Huerta del Pueblo izenarekin, eta foruzaingoak bide eman zigun enpresan sartzeko. Sartu ginenean, atarian utzi genuen furgoneta, sarrera blokeatzeko eta hori sartzen ziren kamioien sarrera hori oztopatzeko. Ekimen baketsua izan zen, oso eraginkorra gainera, foruzaingoa zerretu zen, hori beraiek bideratzen zuen, kamioien sarrera bideratzen zuten, hori oztopatu genuelako. Eta, ikusten ari da, Greenpeacek egiten baldin badu Europako beste herrialde batean halako ekimen bat, normalean gizartetik oso ondo ikusten da, inkluso botere politikotik ere, zentral nuklear bat izten dutenean ez da ezer sortzen, eta ikusten ari gara, horrelako ekimen bat hemen Nafarroan epaitua izango dela, eta gai honi dagokionez, epaiak berriro ere, espetxe zigorrak eskatzen dituela. Kasu honetan, bakoitzarentzat urtebeteko espetxe zigorra. Eta honekin ere aipatzea, epaile berdina izango dela. Labeia epailea berriro epaituko dituela bi sindikalista hauek, eta guk egoera honen aurrean esaten duguna da onartezina dela. Ez ditugu baldintzarik edukiko urriaren 10ean epaiketa justu baten aurrean egoteko, eta guk ikusten duguna da, hau ere egoera oso kafkianoa dela. Alaxe dirudi, nola egiten ari diote aurre epaiketa berri honi bi sindikalistek? Ere ilusioarekin, guk azkenean gure lanak ondorio batzuk ditu, badakigu kapitalarekin konfrontatzea ere lei gogor bat dela, lei horretan ondorio batzuk ematen direla, baina nik uste dut batez ere sindikatu osoan determinazio bat dugula borroka honekin jarraitzeko eta langileon lan baldintzak hobetzeko. Eta badakigu zein den bidea. Borrokatzen baldin badugu, enpresetan gatazkak sortzen baldin baditugu, gure egoerak hobetzen dira, eta hori da jarraitu behar dugun bidea oztopo guztien gainetik. Eta hori da momentu honetan lehian dagoena, borroka sindikal eraginkor bat versus errepresioa. Eta borroka dialektika honetan gure proposamena, gure ekimenak indartu behar ditugu, eta horretarako ezinbestekoa izango da gizartearen elkartasuna. Orduan alde horretatik ere, pozik ilusioarekin eta determinazio batekin. Uste duzu orokorrean, gaur egun kasu hauek ikusita, eta segurazki beste hainbat grebatan gertatuko litzateke bezala, borroka sindikala arriskuan dagoela batez ere hori epaitegira bidatzen dituztelako sindikalistak ekintzak egiteagatik. Ni hori izango nuke, eta larun bateko manifestazioan hitza hartu nuenean Maria Txibitaeri hori eskatzen nion. Berak esaten du oso kezkatua dagoela, Nafarroan
dagoen enplegua prekarioa delako eta kalitatezko enplegu bat behar dugula, guk esaten diogu horretan ados gaudela eta ongi etorria ematen diogu, ze orain arte bere alderdiak lan erreformak bultzatu ditu, eta horren arira esaten genion gauza bat. Momentu honetan, kasu hauek aintzat hartuta, Nafarroan askatasun sindikala kolokan dagoela. Eta askatasun sindikala kolokan egotea demokrazia batean oso elementu larria da, ez? Orduan guk esaten duguna da, instituzioetatik eta kasu honetan Nafarroako presidente berria den Maria Txibitek jarrera gogor bat hartu behar duela, zintzoa izango dena askatasun sindikalaren alde. Ze ikusten duguna da, hori, errepresioan sartzen baldin badute borroka sindikala ezinezkoa izango da lan eta biziduin bat izateko, ez? Orduan horretan instituzioei ahalegin bat eskatzen diogu, konpromiso bat exigitzen diogu, eta nik uste dut denon ardura dela askatasun sindikala defendatzea hemen Nafarroan benetan lan eta biziduina izan alizateko. Osongi, Manuel, ez dakit beste zer komentatu niko zenuke, gairen bat igual kolokan gelditu da komentatu gabe? Ez, nahiko ondo, hori aipatu nahi nuen, ez? Ikusten ditugu adibide praktikoekin borrokatzea pena merezi duela, horretan ahaleginak egin behar ditugula, eta ere aipatzea denon artean borrokatzen baldin badugu, denok batera jotzen baldin badugu kapitalaren aurka, aukerak ditugula gure lan baldintzak hobetzeko, eta hori da ilusioarekin eta determinazioarekin hartu behar dugun bide hori, eta nik uste dut gainera ikusi dugun moduan gauza handiak egiteko kriston gaitasuna dugu, eta benetan horretan sinesten baldin badugu gauzak aldatuko ditugula, eta hori da denok hartu behar dugun irakaspen bat. Manuel, mila esker gaur hona etortzeagatik, espero dugu dena ondo joatea hurrengo egunetan, eta sindikatuan ere borrokan jarraitzea langileon alde, eta beste noemetetan ere etorri baldin baduzu beste konturen bat salatzera, gobiapena daukazu botata. Bale, oso ondo, eskerrik asko, zuen elkartasunagatik, aukera hau emateagatik, eta egonen gara zurenik. Oso ondo. Amaiera emango diogo gaurkoz magazinari, bihar itzuliko gara beste kontuekin, baina orain San Fermin txikitoko igandeko irudiekin utziko zaituztegu eta bihar itzuliko gara. Mila esker eta bihar arte.